Sí, hola, sí, 1, 2. Sí. Sí, 1, 2. Prest, a ver, bat ematek izan bihar txigur? Noiz bazkaltzea etxio. Zerta etorri gara, Ez alde egitea, Sí, 1, 2. Landari ja aldatu dago ja? Ez aldatu dago, ez mota aguantatzen. I balkoiti behiratu. Zekua jargo de ondua. Lehen urtekoa antes diozia falta. Euskal pilota. Selezioa. Hemen sagardo bide guzti daude. Pero honek lesaitzea zeiteu, pero Beste egun batean. Euskal zirkoa. dena da euskal, Euskal selekzioa, euskal zirkoa, euskal dena, no? Euskal dena. Ja, eski ez nintzen goratzen nien urteko. Ya, como las que tuve yo, pero en blanco, eta bai, pero de acuerdo, más Zaki non, da? Anatzian doa, egoitzekin. Erdiko tipo horrek esatia.
Bien, lehenengoa.
Setxun. Gure sagardo berria! Gure sagardo berria!
eskortuko zat, Xavier. Heldu esan, bota bila. Ya hemos cortado. Ointe no, vale? Venga, así, nada. Sí, así. Gungo bai. Ondo egin, Baritendu, nola bai? Bota, itxi. Itxi, bota. Itxi, bota. Itxi hartu, no? Dexente izatiak dakarren kaltia, denak batera nola azete batia, txapagorri irten da nahi desatia, zuei dagokizu lehenengo sakia. Sake galanta dute eta edaten ari, egarri pixkate bai ez aldan abari. Bitze santa gero txotxardoari, nire izango nintzen ola pilotari. Baino txarra intzala hori den kontua, ta berrire kontra atera tantua. Baino gaurko girua, egun gozokua, partida izango da frontoi osokua. Frontoi osoa hobeta erdia baino, bestela gelditzen da txiki eta ñaño. Gaur kupeltegi hontan aizen bat belaino, norrenduko ote da hogeita biraino. Hogeita bira nola iris liteken guau, pentsatzen ibila nago egunta gau, baino pelotariak nola ez diran lau, inoizko garestina aterako da. Kontuak egitea laguna hori da, lehenik zenbatu behar da zenbaki neurria, baina pelotarikin merkeak dira, kirolariak errez mozkortzen baitira. Batzuk errez galdu oituten ez kontrola, kamararik ez dago ez dioa jola, baino txotxa iriki ta jarri arbola, nik uste dut jendia egarriz dagola. Hori da kantatzeko zure talentua, jendeari begira nolako tentua. Beraz egin dezagun guk fundamentua, eta hasi dadila entrenamentua.
Ba, izugarrizko ilusioa, ez egia esan, deitu zen igutenian, gu izango ginela, nahi genuen bere ala denei mundu guztia izabaldu, baina esan zen iguten hortxe hilabete batean itxoin behar genula, itxoin dugu, eta gaurko eguna iritsi da. Hori, izugarrizko ilusioa, sentitzen gara, herri baten ordezkaritza zela garela, hor gure atzetik daude instituzioak, daude federazioak, daude klubak, daude hautatzaileak, entrenatzaileak, pilotariak, denak, eta azkenean denen lana izan du da. Gu bakarrik emango dugu aurpegia, baina honen atzetik dago jende asko eta lan asko. Guk ilusio handiz hartu dugu deportista guztik honea etortze hori, eta atzian dagoen lana asko ez du ikusten, atzian zenbat lan dagoen, eta bai denena, bai Mitxelena, pelote guztina, eta hoxe, ilusio handia egin. Eta justo baina hemen, Peterete egin, nire etxia ez, baina gu hemen asko ibiligan zehontan, ilusio, doble ilusioekin. Begira, oso pozgarri izan da onerako konbidapena jasotzea. Gutzako honore bada hemen egotea, txotx berria irekitzea, eta ilusio sartu dugu gauza. Eta urren urterako, gerra pixka ematen jogun, nazio artean. Ikusten duzu bezala, dena lotxatuta, pixkat hanbeste elkarrizketa ingabe gaude denok, eta ematen dizu pixkat, ez, gero uste pixenaka sotaltzen jongo garrela, eta egun politi izango dela. Ilusio asko hartzen dugu eta harrotasun handiz, azkenean gure kulturarako egun garrantzitsua da gaurkoa, eta uste dute Euskal Selekzioak aurten indako lanan errekonozimendu bat be badala, orduan postasunez hartzen dugu egun hau eta disfrutatzeko gogoz.